Mareak jaialdiaren 5. edizioa ospatuko dute Bermeon urriaren 5-tik 12 arte. Beleza Malandra Ateneo Kulturalak Bermeoko Udalaren eta MB 2000ren laguntzarekin antolatzen duen Mareak jaialdiak abanguardia eta tradizioa batzen dituzten hainbat arte disiplinatako ekimenak eskainiko ditu Bermeoko hainbat txokotan. Eta aurten euren 5. edizioa da. Kontuten hartutekue da, bazelan aurreko 4 edizioek lortu dauen, ez bakarrik bertoko jentie erakartie baizik eta kanpoko jentie bai, etorti eta enpiliketie euren ekintzetan. Mareak jaialdiaren helburu ezein je, tradizio eta abanguardia uztartuti, ezta? Disipline guztizetan, disipline askotan, poesize, musikie, upinek, antzerkizek, itxaldizek eta bar luze bat. Honela, jaialdi honetan, adin eta kultur ezagutza ezberdinetako pertsonak elkartuko dira, munduan zeharreko egitasmo txiki eta ederrez gozatzeko. Jaialdi honen 5. edizioak hainbat eszenatokitan egingo diren 11 ekitaldi kulturalekin gozatzeko aukera eskainiko die bertaratzen diren pertsona guztiei. Urrizen 5 hasten gara, Casting Roll Dave eta Mike Marikondagaz Beleza Malandra geure tabernan, eta horrengo dugu euren kontzertue. Da gero horren ostien, kurtsiora zungo gara. Kizui azkanengoko urtietan, erabili dugule kurtsioko bazelize, onelako ekintzak programateko. Hor musika, saio musika hori desberdin izango da, igual leko total bereziz edalez berabe bai, horrek estilo musika desberdin ezartzen dugu, akustiki gaitzik eta bakotxak sentiten dauena keiz dauku ezatik gaitzik. Gero Domekan museu nengu antolatu du ipuinzaio bat, orain gutan engo dugu umientzako, ze azkaneko kortietan beti egoten izan da hor kontroversia. Umiek aldirez duen ez da? Ingutan bai, 3-11 urte bitarteko umientzako izango da, eta bai, hor gudu umedanak edo pilo bat umea gertute da izen. Ez da gure ezatik, ez da hitzen ezer? Bai, aurten bai, ze beste urte batzutan egon da hor. Gero, astelenan nengo dugu hidromiel edadi izen kata bat, Beleza Malandran. Urrengoko gunien martitzenan Nestor Bastarretzean pelikulen emanaldiz izango da. Hori Nick Cave-en musikarizen bizize, adieraztuten da, edo beran 24 orduko bizi zatitxu bet. Gero Juan Carlos Quintana, Juan Carlos López da, Juan Carlos López Quintana, ze gero dana ditzuten txoiolez Tana, orduen hori dana zanitzen zu. Horrek emongozko itzaldi bet, berak itzen da ulan edo urte askotan egon da Santimaminen lanien, eta beragaz berbetan gauzela zelan adierazi itzaldi edo zelako itzaldiz egin, beran ikuspuntutik, bera horretan kuebatan eta egoten dan moduen, eta gero guk ikusten dugune kanpotik, eta itzaldiz izango da, zer nolako ibilbidie edo aldaketi egondan bai paisajien eta bai bizimoduen urdai bai guztizen, ezta? Horan, geupe bai okitzeko, purtzuet, zer topaten da nor kueba barruen, eta zer aporta dozku geuri, da zelan aldatuten dan inguru guztize. Hori esan da punto bat azken kurtietan guzandune landu Mareaken, bebai dakule hori kutsue lengue, ez bakarrik musikina, baizik eta nondik ato zen eta hori dana. Gero eguenan musikera saltaten gara barriro, eta musika horretan, Joseba Irazoki eta Beinatatziari datoz, Joseba Irazoki da Mareakeko zutxubet, eta bera komentadozkun. Berari asko gustaten datzola, Beinatatziari gazeitzen dauena. Ze da oso gauze berezitzue, bera Beinatatziari da pertsonaldu bet, eta jokatuten dau beran ahotze registrukaz, eta itzen dau kanta beste modo batera, edo bertso paperaneko moduen. Eta Joseba Irazoki beran gitarri gazeitzen zo lagundu. Ailegaten gara barriro urrengoko asteburure, eta urrizen 11 barriro zungo gara kurtsiora. Hor kurtzion ganera
ez tozku emone ordue, egunek orduek, eta azkanen egin dugu gaueko 11etan. Gaueko 11etan egingo dugu hori kontzertue, eurek adieraztuten dauen, eitzen dauen musikie, gehiago barneratukun asmugaz. Iziltasune, gauekue, eta kontrastie euren musikigaz. Da purtsu bete espazizuen lasaitasune eta hori lantzeko. Gero ja zapatuen, sartzen gara, zapatun urrizen 12 esango da maratoi modure. Egon bide prest. Onartuteko edo barneratuteko hainbeste esperientzi desberdin. Guretzako betidan mareakeko jaialdi zen, ipuinena komentatu azikeratan esan dela gauze garrantzitsu bat, edo narrazinuna, edo bebai antzerkizena, eta hori dana. Eta etorko da, orain dela urte batzuk etorzan moduen, Txaropita. Galizizeku da, oso kontalari ona da, eta oingutan lagunduko txo Manuel Vilaz arpigaz. Bera kontako dau, ipuin bet, erdiaroko histori bet, eta engo dugune da bai klaustruen. Fraien klaustru ez da apenas, bizita eitzeko edo poesia irakurtzeko superondo dau, bai ez dugu erabiltzen normalien. Orduen arreri emone leko horreri eta bertan egin ipuine, pentsaten dugu hori dela, udalak eta berak eurek lehizikuek itzen dozkuien eskaintza superona. Hori amaitzute, apurtxu bete, tengu energia apurtxu bet hartun, eta sartungo gara zapatuen sortzitza erdizetan Beleza Malandran, haian mazon entzuteko, berak folk berezi bete mungozku. Eta amaitzeko, bueltatuko gara kafe antzokire, eta han bitalde egongo diez. Lizeus, bai dizela Frantzia aldekuek, Oksitaniakuek, eta hor gaueko girugaz eta ja beste leko baten ipentsaten dute disfrutetekule hori. Eta gero guairrin, honek Amerikarrak, Nueva Yorkokuek, honek musika ja sakon haue eta ilun haue, beran ritmo elektronikukaz eta holan, amaitzuteko gaue, eta amaitzuteko mareak.